Kaixo artistak, begiratu zer daukagun hemen gaur, izkien eta zenbakien norabidea ikasiko dugu. Beraz, az gaitezen nola egiten da A, bera tripatxoa gora, eta eskumara buztana, eta nola egiten da handiak, eskerretik bera, eskumatik bera, eta itxi. Nola egiten da B, gora giltzatxoa bera, eta gurutzatu. Nola egiten da B handia, bera, eta goitik, tripata tripa. Nola egiten da C, goitik bera, horrela. Eta txikitsua, antzekoa. Nola egiten da D, lehenengo tripatxoa gora, eta buztana. Nola egiten da D handia, bera, eta tripatxoa. Nola egiten da E, eta E handia, gora, bera, azkena, eta bestea, ezta? Batzuk egiten duzue bat, bi, hiru, lau, F. Gora eta bera. F handia, lehenengo eskerrekoa eta gero bat eta bi. Nola egiten da G, tripatxoa gora eta giltzatxoa. Gero, handia egiten da horrela, H horrela, H handia, bera, erdian, bera, I txikia, horrela, I handia, bat, bi eta hiru, J, gora, bera, horrela, beste bat, horrela handia, K txikia, K handia, L, M, eta M handia. Baina gero ja ez ditugu besteak. Orduan ni errotula gabi handiarekin egingo dizuet N txikia, N handia. Gero gaine gauza bera, baina goian txapela. Nola egiten da O, horrela, eta horrela. Nola egiten da P, horrela, eta beste P-a, horrela. Nola egiten da R, gora, eskemara, eta kat. Nola egiten da R handia, goitik, eta bera, S, gora, eta horrela, ezta? Eta batzuk jartzen diozue buztana horrela, eduzuen, eta gero zugea. Nola egiten da T, horrela, eta horrela. Nola egiten da U, horrela, eta horrela. Nola egiten da V bikoitza, horrela, eta horrela. Nola egiten da handia, ba. Nola egiten da isa, horrela, eta fa, Y-koa.
horrela, eta horrela, eta zeta, horrela, eta horrela, zer moduz. Eta gero, falta zaizkigu, zenbakiak ezta, eta orduan horretarako gorriarekin egingo dut zuek hobeto ikusteko. Ea da, nola egiten da 0? Nola egiten da 1? Gora, bera. Nola egiten da 2? Eskumara eta bera, eskumara. Nola egiten da 3? Eta 4? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, zuge bat, beste zuge bat, eta 9. Bueno, horrela, zenbakiak eta letrak, espero dut erabilgarri zuei egin izatea, beste bat arte.